Hey! Bueno, ezakit kaleatea zehazten, bino gaur egun perfektua idu etxian gehatzeko entzerratuak lol batzuk botatzen. Bueno, abixatzi zuen, beti soraka jolastuko. Beti ez, osea, berez delituten pezberdin pila jolastu. Bino, azken aldian gehien disfrutatze detena soraka da. OTP, ezakit zer denoi? Bino, jendia jolastu una bakarra txan bat, txaten du OTP. Pues ni, OTP soraka. Hola da, zera. All the time pick. ¿Es? All, no, pero all, o sea, all, ¿quién da? Da OTP, o sea, all time pick. Zaka, zentzuri korreko. Ostras! Simapa aldatute! Boa, ze politxa! Bazen garaia, egia esan azkeneko aktualizazioekin super itxusi utzi zuten. Zapixka raroan posizioa hemen. Interfazan parte naiz, ez? Iten bat naiz. Te mato. Que onegiana. Basea. Igual botitak hartuko ditugu, hau, eta guardat. Beti guardeatu berda, Osea, gure gauzak garrantzitsunetako bat da, guardeatzea. OTP. Vale. Es que, ya lo botatzen baldi manio seguro salva tingo nola. Pero, W bota. ¿Cómo que di support? LOL. Motel, are you playing? Of course I am playing. OTP. Aguantatu berdienak suportazanean, eske bizitzan bezala. Guardeatu ingo, Abixatu ingo jot, guardeatu ingo etera. Gindi, ama, gure mida 0-0 dijo. Reikian zone, kontu zoain. ¿Dónde está la muerte? Aquí, pues voy. Zeintzati dugu. Ui! Igual arrazoiokiko doa, que pintxatzen un enemigoa zela. A ver! Balare nik uste alde gora irabazi partida hau. Ai! Mega beski batu ez. OTP. Oain bai ultia da. Asako gustatzeit jolastea pertsonaia du dituzela ultiak across the map. Plan, oain igual hor pelea baten sartzen diela eta patian juten aninta ultia botatzen eta salbatite jo. Ez ditut inin salbatzen. Hilingoa. Hilitet. Txori, beste bat, niriada. Close! Bueno, haimeitzat close jarri du, ez du jarri. You are so lent. Slow. Ai, amantxito maitia laguntza! Kontuz. Mierda, hoi bai estan dane falloa, Pero aldegu. Ezin dugu? Bueno. Eba, eta baini hilkona. Ez, mesedez! Enion lagundu ber. Inorra FK juten ez den bitartian, ne ustez, oaindi alde guzeo zein. Eba. Soraka, lol, let me alone. Vale. Bi zortzi da.
Bi zortzira. OTP. Hortxe guze. Apostuak, 33.000. Hiru Drake baten kontra. 47.000 zazpireun, 43.000 hirureunen aurka. Zein gogu, irabazi o galdu. Ba. Zindete zeri. Edo alde askoz joi minioena egiten. Venga. It was on CD. Ze horren beste fijazio beti suportakin. Money. Mateu peldura. Time to be! Ez que hau arrautzak dizonak, tío. Ez ezkio potxan kabitzen. Ai! OTP. Hau karrito haide goten haid. Good job. Irabazingo gozkenian, Bueno. Errex. Berez? OTP. Asek, botaiten trolea da guztia ondoren. Hau batek.